Mikel Urrutikoetxeak eta Iker Irribarriak buruzburuko finala jokatuko dute igandean. Txapelketako bi pilotari onenak izan dira. Azken partiak nagusitasunez irabazi dituzte eta ez dago favorito garbirik. Hori, baina ez da bien arteko antzekotasun bakarra. Biak buruzburuko espezialista handiak dira, txapeldun izandakoak eta iazko urtea etzen bat ere ona izan bientzat. Biek ere jokatu dituzten azken bi finala galdu dituzte. Beraz, bietako batek aldartea goxatuko digandean eta besteak bere bolada txarra luzatuko du. Finalak partia bereziak izaten dira. Tentsioa nabaritu egiten da eta xehetasun txikiek garrantzi hartzen dute. Baina hala ere, nik uste hirugako nabarmentu daitezkela. Bat, Irribarriaren erremateak. Ondo bidean Irribarriak agindu ingo du peloteoan. Eta zuloak irekiko ditu. Baina zulo horiek baliatzen jakin behar du. Atzean joz bakarrik ez dira baziko urrutiri aire defentsa oso nadulako. Tantoak bukatu beharko ditu, eta ikusi beharko da zer moduzko eguna duen. Altunaren kontra 18 tanto egin zituen. Victorren kontra aldiz 9. Ea zer moduzko eguna duen. Bi, urrutiko etxaren eskua. Erabat sendatu zaiola esan du, eta hobe duala izatea. Ezker ereri gabe ezingo diolako Irribarriari irabazi. Irribarriak asko behartuko du jarrera horretan sartzera, batez ere sakearen errastuan. Eta hiru, auspoa edo besoaren froskotasuna. Biek dute kolpe oso bizia, eta biek aireko bolea. Biek euren maila ematen baldin badute partida asko gortu daiteke, eta besoko froskotasun hori eustea garrantzitsua izan daiteke. Finala usten ez baldin bada, gogoratzeko moduko partida izan daiteke.